Iturrarango parketxean hitzordua. Gu Donostiatik beste batzutan ere etorria gara eta beti umeekin egia esan oso ondo pasatzen dugu hemen. Baitza batik etorri gara? Gu Zumaiatik etorri gara. Donostiatik gatoz eta ogia egitera etorri gara. Hori da, gaurko helburua errotagintzan eta ogigintzan murgiltzea. Ogiaren inguruan antolatutako ekintza dugu. Bertan agorregi dugula aprobetxatuz, errota ikusiko dugu, irina nondik ateratzen den, eta irina ogiaren lehengai nagusienetako bat izanik, ogi masari reforma eman da. Txangoa astera doa, lehen geldialdia agorregiko errota zaharrean. Araño, oinez pagoetako parkean barna. Zera egiten dugula, urten modua hemen, basoan biziara, naturarekin erabako. Errota! Eta garia xehetu ostean, ogia egiteko unea. Oso plan polita, bai. Ogia egin alizatia, umeekin esperientzia bizi alizatia, eta hori, ingurune polito enten ba. Eta esperientzia oso polita, ez? Ere etxetik ateratzeko eta umeekin jendartean gauza egiteko, oso beratxa. Zeingo dezu? Trentza bat. Trentza. Itxura hona da. Ogia besapean, gaur denak pozik etxera martxoaren 13an izango da hemen Iturraranen horrelako beste jardunaldi bat. Eta hortik aurrera, udaberriari begira zer egin ez da faltako hemen Iturraranen eta pagoetako parkean.